Arratsaldeon, ongi etorriak Ignacio Aldezoa Kulturetxeko haur eta gazte saileko guraso eta hezitzaile eskolak antolaturiko mintzaldi honetara. Samara Belte, gazteak, gatazka, memoria. Bizitu dutenek, bizitu ez dutenei gatazkaren kontakizuna egitea. Zer egin diguten, zer egin dugun, zer ez dugun egin, eta zalantza eta galdera ugari. Nik hiru, neko klasikoa eta hiru aipatuko ditut, jarraitu genezakeen, lau bostei, bat. Kontatu nahi dugu, kontatu behar dugu, ala hobeto da aztea. Zertarako pasatu urrengo belaunaldiei, gure minak, gure lubakiak, gure arazoak, ezta? Gainera gauza kontatzea eta hain gauza kontatzea komplikatu kontatzea ongi egitea zaila da. Eta gainera gure historiaren kapitul asko esneko miserabia dire, eta nire etzaile gustatzen ba, bere miseriak azalen ez da. Ezta? Hori izango ditzake, galdera bat bi. Kontatzekotan, nalapiteko irakaspen moral edo politiko bat transmititu behar dugu, ala beste gabe, gertakarien zerrenda bat. Gertakaria diren noski, ez bakarrikan gertatu diren gauzak, baizik eta protagonista ezberdinen, bizipenak, diagnostikoak, analiziak, oinazeak, eta... zerrenda bat, ez gertakizunen zerrenda. Eta zerrenda bat egiten duzunean, lehenko helburua da, beraiek egiten interpretazioa, ez da? Zer, guk gertakizunak esplikatzen dizkegu eta beraiek interpretazioak egin ditzatela. Baina, karo, zuk zerrenda bat egiten duzunean, lehen esten dituzu dato batzuk, gertakere batzuk, erraia bideratzen duzu interpretazio hori. Eta, bueno, beste galdera, errelato bakarra, gu guztion adostasunean oinarritua aldela, baina, karo, adostasun hori posible da, komeni da, interesatzen zaigu adostasunaren izenean errealitatea simplifikatzea, horrek errazten du gauzak ulertzen, baina errealitatea pobretu egiten du. Hala bestela, errelatu anitza, kontakizun ezberdinak, historia korala. Karo, gatazka bada, ordan, gatazkaren kontakizunaren koraltasunak derrigorrez izango ditu disonantzia asko. Izango ditu, aterako zizkigu, gure kontraesenak, gure ezin ikusiak, gure gizitu lertzeak. Eta, bueno, izango da historia bat, zuloz betea eta adalak izkozia, ezta? Bueno, onera arte galdera batzuk. Eta badago igual, hitz bat, bizarra izan daitekela, Joseba Sarmendiak Elkanori buruz idatzi duen liburuan aipatzen du, baina hitzaren garrantzia. Zut historia bat kontatzen duzunean, oso garrantzitsua direla beste pertsonek egiten dizkizuten bainak. Eta baina hitzak aurretik esandakoari gehitzen dio kontrakotasun bat, zalantza bat, eta aldi berean ez du zertan aurrekoarekin batera ezin izan. Eta, bueno, horrek ahalbidetzen du historiari jarraikotasun bat ematea, eta bueno, posibilitatzen du jende gehiago bere hitz ematea. Aipatzen du ere Sarmendiak munduko doktrinaki eta egia bakarraren mentale guztiek baina hori korrotatzen dute. Zekar, berri nahiko lukete egin, diskurtso bat osoa, diskurtso bat bukatua, eta horren esan, hau da gertatu den, hau da pentsatu behar duzuten, hau da sentitu behar duzuten, eta hortik kanpo oker zaudezte, eta baina kretik izorratzen duari ez da, bueno, adetari bide tonto bat, gaztekin dutzen. Gazte batek irakurtzen bali badu liburu bat, nire herrian hau gertatu da, eta bere amona kontatzen bali badio, herri honetan hau gertatu da, eta biak ez baduten kajatzen, gazteak alde batetik bere amonari baina bat reituko dio, amona, baina liburuan gauza bat dutzen, eta liburuari ere baina bat dituko dio. Hume liburu honetan ez bakartzen dira amona. Eta bere. Ezin, zuena. Gaztearen baina ez da amonaren baina. Nazpizet. Bea, egon eta zurea, zerrenda izan daiteke, bakatu. Baina, klaro, baina horrek egiten duena, eta gazten gana itzulita da, baina horrek egiten duena da, gatazka zuzenki, bizi eskunari baimentzen dio elkarrizketan parte hartzea. Baimentzen dio, berak aktiboki diskurtsoan parte hartzea, eta hori dago interesatzen zaigun hemen. Gazteek ze baina dauzkaten guri ze baina egiten dizkiguten, zer egin duzute, zer ez duzute egin, zer kontatu diguzute, zer izitu duzute.
Eta, klaro, horretako konbidatu dugu Samara honera, ezta? Samara Zarauztarra, gizarte, politika eta kultar ikasketetan doktorea, idazlea, kazetaria, Ricardo Arregi saria jaso zuen, teatro idatzi du, idatzi zuen ere Iruñako bortxaketa kolektibari buruzko liburu bat, nik sinisten dizut, eta, bueno, parentesi bat, zer garrantzitsuaren historia bat kontatzen dizutenean, zure abaritako txipa sinisten dizut, edo historia bera kontatzen dizutenean, zure etxepa baldin bada nik ez dizut sinisten. Eta, karo, berdin dugun gazteak egizar kontatuko diegun, beraitek bere txiparekin entzungo gaituzte. Eta, itzulita Samararen gana, orain dela urte batzuk egin zuen ikerkuntza bat, gatazka usteko belaunaldiari buruz, zer dakiten gatazkari buruz, zer hitzekin definitzen duten gatazka, zer dakiten, zer interesa duten, jakinmina duten, edo ez, eta zer eskatzen diguten guri, eta zer galdetzen diguten guri. Eta hor dan, bueno, hori da, Samarari eskatzen dioguna, eta eskertuko dioguna, nerabeekin iraganeko violentzia politikoez hitz egiteko proposamen batzuk. Eskerrik asko. Bueno, hortxe daukaz dute zi bat, egia esan, nahi beste ikerketa galdera honak dira abia konturako, egia esan. Bueno, ba, eskerrik asko etortzeagatik. Horrela esan da ematen du gauza desberdin pila bat, ez? Prentxa eta orain akademia eta momentu baten San Fermietako hortxaketari buruzko testu bat eta orain euskal gatazka eta zein da ari konduktorea guzti horren artean, ez? Bueno, ni berez formakuntzaz kazetaria naiz, naiz eta azkenengo bost urtetan ba, unibertsitatean nabilen, Euskal Herriko Unibertsitatean, bertan tesia egin dut, ba, bueno, orain ekainean defendatu nuen, eta orain ikertzen eta irakasle nabil. Eta ba, niri beti interesatu izan zaidana da, violentzien mota desberdinen, eta lengoaien edo egitura kulturalen arteko harreman hori, ez? Nola erabiltzen dugun hizkuntza edo hizkuntza mota desberdinak, gizartean present dauden gatazka horietan eta haietatikan sortzen diren violentzia mota desberdin horiek naturalizatzeko, justifikatzeko eta alderantziz, ez? Nolako elkar harremana dagoen bi elementu hoien artean, ez? Eta hortikan dator, bueno, ba San Ferminetako bortxaketaren inguruko liburu hori izan zen horrelako analisi kritiko bat kasuaren aritik sortu ziren hainbat diskurtso mota aztertuz, ez, bai komunikabidetan, bai prentxan, zuzenbidean baita ere. Eta bueno, ba hori bukatzen ari nintzela edo, baia tesiakin ere hasita nengoen, eta pixkat, ba, euskal gatazkaren, ez, eta batez ere etaren jardunari lotutako violentzia mota guzti horien, eta hoien imaginarioaz edo kezkatuta, ez? Pixka zer gelditzen ari zen. Eta, bueno, ba, behar bada, itzaldiaren izenburuak erakarrita etorri zarete, iguale proposamen batzuk botako izkizu dela pentsatzen duzu, eta arduan esan behar dizuet, behar bada, pixka tengainatuta etorri zaretela, ze ez naiz pedagogoa, eta beraz, ez dizuet esango nola hitz egin behar duzuen, aurretan erabeekin euskal gatazkari buruz, baina egia da, azken bost urteotan gai hau ikertzen egon naizela, gazteekin eta nerabekin beraiekin hitz egin da, batik bat, niri hori interesatzen zitzaidan, ikusi nahi nuen zeintzuk ziren beraien artean nagusitzen ari ziren diskursoak, iruditeriak, pentsatzeko moduak, asoziazioak horrelako gauzak, orduan, batik bat zentratu naiz beraiengan. Eta, bueno, bazuekin konpartitu nahiko nituzke, bertan behatu ditudan ondorio batzuk, eta ba hortik aurrera espero dut nork bere ondorioak edo bere irtenbideak, ez, bilatuko dituela, ba bakoitzak bere esparruan. Izan etxean, guraso baldin bazarete edo eskoletan irakasle baldin bazarete, ba bueno, azkenean hainbat esparru edo alderdi daudelako, ez, ikutzen dituenak. Bueno, ni 2017an hasi nintzen gai hau ikertzen. Berez oraindik etaren desarmea erabat gauzatu gabe zegoela, urte hartan eta urrengoan izan ziren ja desarmeko ekitaldiak. Baina egia da ordurako ikusten nuela, bazirela ja 8 urte eta atentaturik egiten ez zuenetik, eta kezka sortu zitzaidan une hartan azten ari ziren nerabeek zer jaso zezaketen, ez, urte guzti horietan. Ze sumatzen nuen,
ingurura begiratuta geroz eta distantzia handiagoa zegoela gai horri buruz, helduek zaukaten pertsepzioetan eta orduan nerabe ziren horiek zaukatenetan, ezta? Alegia, helduentzat oraindik erabat bukatu gabeko edo itxi gabeko etapa bat zen, edo heldu askorentzat behintzat, baina orduan nerabe ziren askorentzat eta ez zen benetan inoiz existitu beraien bizitzan, edo existitu balen bat zen oso virtualki, ezta? Ze zortzi urte horiek, tarteko zortzi urte horiek, behar bada ez dira asko, 50 urteko baten bizitzan, baina 16 urteko baten bizitzan izugarrizko distantzia da, ezta? Eta gainera da, ba hori, ba gogoratzen duzun bizitzaren zati handiena, ez? Eta beraz, konturatu nintzen, nerabaietako gehienak, adin nagusitasunera iristen ari zirenak, ez zaukatela benetan oroitzapen pertsonalik eta aktibo zegoen garaiaz, ez? Eta beraz, orduko biolentziak, gatazka armatua, bueno, nola nahi deitzen diogula ere, beraientzat oso urrun zegoen garai bat zela, ez da? Eta hori areagotu da, eta gaur egun 18 urte dauzkatenak 2005ean jaiotakoak dira. Alegia, 6 urte zeuzkaten 2011ekoa suetena gertatu zenean, ez? Eta ez daukate oroitzapen pertsonalik atentatuak eta gertatzen ziren garaiaz. Eta hau izugarrizko aldea da, saltoa da, esan nahi du benetan daukagula belaunaldi bat, garai horri buruzko ezagutza oro hirugarrenen partetik jaso behar izan duena, ez? Beraien diskursoak beti dira diskurso mediatuak, besteen kontakizunetan oinarritutakoak, ez? Eta, bueno, gaur planteatu nuen, bueno, goazen ikustera nolako harremana ari diren eraikitzen gazte hauek historiako garai horri buruz, ezta? Eta batez ere, zein aukera dauzkaten harreman hori eraikitzeko. Ze, bueno, badakigu oraindik zailtasun handiak daudela gai hau eskoletan lantzeko, material egokirik oraindik ez da sortu, legebiltzarrean beti eztabaidetan bukatzen duen auzi bat da eta konsensua lortzea oso zaila da eremu politikoan, ez? Baina pentsatu nuen, bueno, behar bada lehenbiziko urrats bat izan daiteke gazteei beraiei galdetzea, ezta? Beraien pertsepzioetara hurbiltzea eta gero hoietan oinarritutako interbentzioak planteatu behar bada. Eta nire ikerketaren helburua hori izan da. Eta beraz, gaur ez duzue jasoko nola egin esaten duena hori. Baina bain ere ustez, pentsatzen jarraitzeko erabilgarriak izan daitezken observazio, ba, espero du diagnostiko batzuk, ezta? Bueno, zer dakita gaur egongo gaztek? Hori da beti, helduek egiten duten galdera bat. Edo zuzenean batzutan erantzunen ematen dugu gaur egongo gaztek ez dakita zer. Ez? Eta gainera, komunikabideotan bine eta berriz ateratzen dira horrelako reportajeak, ez? 19 urteko gaztetxo lotxatu bati mikroa jartzen diote parean, eta badakizu nortzen alako eta besteko, eta erantzun ez baldin badakite gainera ematen du askotan erreafirmatzen garela gure ustean, ez? Ez dakita zer. Eta nik uste du txip hori aldatu behar dugula, ez? Eta gaztei ez jakintasuna leporatu ordez, gure buruari bi galdera planteatu behar dizkiogula. Alde batetik, zein aukera izan dituzte ezagutza eskuratzeko, hasteko? Eta zer da ezagutza orokorrean gatazka historiko baten terminoetan? Alegia, ezagutza bakarrik da data eta izen zehatzak memorizatzea, historiako klasetan egiten genuen moduan, edo posible da bestelako ezagutza batzuk transmititu izana, ez ditugunak alakotzat joren, baina beraien motxila horren parte ere badirenak, ezta? Nik uste dut gazteek badakizkitela, gauza mordoa garai horri buruz, gatazka horri buruz, bueno, agian ez dira kontzeptu zehatzak guk nahiko genituzken forman. Baina ikasi dute tabu bat oso garrantzitsua, ikasi dute zeintzuk diren gaiari buruz hitz egiteko arau sozialak, ikasi dituzte emozioak, portaerak, eskuratu dituzte realitatea modu zehatz batzutan interpretatzeko jarraibideak, bale? Eta hori guztia ere ezagutza da, eta gainera baliozkoa da. Eta, claro, beraien narratibetan hori hainbat modutan azaleratzen da, ez? Adibidez, hemen daukagu, bueno, izenak aldatuta daude, baina adinak eta jatorrizko herriak benetakoak dira. Dizut esplikatu, baino parte hartzaileak izan dira 42 gazte, Euskal Herriko lurralde guztietakoak populazioaren arabera proportzionalki banatuta, eta gehienak, bueno, denak dira, zarrena 87an jaiotakoa da, gaztena 2003an, baina hiru laur denak dira 2000, 2001 eta 2002 urtetan jaiotakoa. Alea, bat ez beste 17 urte zeuzkaten elkarrizketen momentuan. Eta,
Ba, egia da batzuetan, beraien entzuten badiezu eta gai baldin bazera, lerro artean pixka bat irakurtzeko, ba, segituan ateratzen direla, ez? Ikasketa guzti hauek, ezagutza mota guzti hauek, ez? Eta nagusiki, tabua da gehien errepikatzen dana, ez? Eta, ba, gustatzen zaita asko, gariren badierazpen hau, ez? Erabiltzen dulako oso bere belaunaldiaren aden simbolo bat, eta da Harry Potterreko Voldemort bilau hori, ez da? Eta berak esaten du. Eta da, ba, hori, lo innombrable. Harry Potterren Voldemort dena, ba, eta da, ezin da ipatu, ez da, gaizkiaren gorpuztea, baina baita ere ezin esan denaren, ezin daiteken, o sea, ezin esan daitekeenaren eremu hori da nola baitez. Hala eta guziz ere, nik uste dut, belaunaldi hau aurrekoetatik gehien bere izten duena badela distantzia emozional oso handi bat. Eta honekin uste dut batzuetan helduagok arazoak dauzkagula. Ze, karo, gazte hauentzat, euskal gatazka armatua edo violentoa nahi baldin bada oso urrun gelditzen den etapa bada, ezta? Eta hori da, norbera jaio aurretik edo gogoratzeko gaitasuna izan aurretik gertatutako guztia historiako beste edozein une bezain urruti dagoela, ez? Batez ere, espaldin badago oso present gure ingurukoen eguneroko kontakizunetan, espazio publikoan, ritualetan, ezta? Edo memoria publiko horretan. Adibide bat pixkat urruntzearen, ez, ni 91an jaiotakoa naiz eta nire familia alemaniarra da. Eta nik txikitan behin galdetu nion amari ea bizirik ote zegoen Berlingo harresia erori zenean, ezta? Eta da, barre pila bat egin zuen, ze claro, erori zen ni jaio baino bi urte lehenago esan zidan, jo, bizirik negon eraiki zutenean, pentsa, ezta? Baina nerezat hain aspaldiko gauza bat zen, hain urrun gelditzen zen, pentsatzen den asko urte lehenago, asko urte gehiago lehenago gertatutakoa zela, ezta? Eta niretzat gertatu zitekeen 50 urte lehenago, eta gerora jakin nun 89an izan zela, ni jaio baino urte terdi lehenago, ezta. Orduan, distantzia hau ulertzea ezinbestekoa da harreman hau ondo analizatzeko edo aztertzeko. Eta hortaz aparte ulertu behar dugu ere memoria kolektiboa nola eraikitzen dugu. Nik esaten dut belaunaldi honen memoria derrigorrez dela kolektiboa hain justu ere mediatutasun horrengatik, ez? Ez garelako oroitzapen pertsonali buruz ari, demora guztian ari gara, hirugarrenen partetik edo besteen kontakizunen bidez eraikitako oroitzapen kolektibo batzuei buruz, ez? Eta memoria, batez ere memoria kolektiboaz ari garenean, beti da berreraikuntza narratibo bat, ez da? Alegia, beti da iraganari buruz orainaldian eraikitzen dugun kontakizun bat. Osa, oroitzapenak ez daude garunaren txoko batean gordeta edo zein unetan hartu eta ekartzeko moduan, ez da? Baizik eta kontrakoa da. Oroitzea da, aldiro-aldiro egiten dugun berreraikuntza ariketa bat. Une horretako posiziotik egiten duguna, une horretan eskura dauzkagun baliabideekin, eta une horretan dauzkagun interesen arabera, noski. Horregatikan, konpartitu dezakegu memoria bat, baina ez da sekula berdin-berdina izango. Eta belaunalditik belaunaldira ere ez da berdina izango. Belaunaldi bakoitzak bere testuinguruaren arabera berri interpretatuko duelako. Zer gertatzen da, demorarekin partekatutako esperientzia horiek edo denonak direla ulertzen dugun horiek, edo beste jentzun da ikasi ditugunak, ez ditugunak guduk bizi izan, baino esan nahi antzeko ematen diegunak nahiko identifiketeta sentitzen garelako, horiek urruntzen doaz emozionalki. Eta orokorrean hala gertatzen da, espaldin bada inbertsio emozional oso handi bat egiten, ezta? Gauza batzuk bereziki eta konotazio berezi batzuekin gogoratzeko. Eta nik uste dut, hau izango litzatekela, printzipioz, iraganarekiko harreman natural baten bilakaera, ez? Demorarekin distantzia emozional hori handitzen joatea, eta mina gutxitzea. Ondorioz, gazte hauek jada ez dute gogoratzen minetik. Beste emozio batzuk, beste konotazio batzuk sartzen dira. Baina mina ez da horietako bat. Eta hor dago gure arteko haustura nagusia, ezta? Heldu asko oraindik ez daudela hor eta aldiz gazteak ja daudela salto bat aurrerako distantzia emozional horretan. Honen ondorio bat zein da, iraganari buruz hitz egiteko dauzkagun moduak ere aldatzen doa zela demorarekin. Eta belaunaldi berriek topatzen dituztela adierazpide batzuk, akaso aurrekoentzat onargarriak ez direnak edo aurrekoek ezarritako arau nolabait esateko diskursibo edo komunikatiboietako batzuk apurtu ere egiten dituztenak, ezta? Eta jarriko dizuet adibide bat. Hau da parte hartzaile batek erakutsi zidan abestia. Eta elkarrizketa kontatuko dizuet nola iritsi ginen horra, ikusteko nik neuk ere beraiekiko
zenbaterainoko distantzia sentitu nezake naiz eta gure artean batzuetan 6 urteko desberdintasuna bakarrik egon. Niari nintzaion galdetzen, parte hartzaile bati, 17 urteko neska bati, gertakari, inflexio puntuzat jotako jotzen diren gertakari historikoei buruz eta izenak ari nintzaizkion esaten, ez? Eta ja, bere buruan zerbait bueltan zetorren. Eta bueno, hasi nintzen, oso historikotzat jotzen diren, ez? Carrero Blancoren ari buruz galdetu nion eta esan zidan, bai, hori ezagutzen dut, abestitik. Eta nik jakintzat eman nuen zela frankismotik kantatzen zen abestia, Carrero bolo bolo, eta ez nion gehiago galdetu, esan nuen, abesti hori izango da, konpartitzen dugu referentzia hori, listo. Eta jarraitu nuen galdetzen, iritsi nintzen 80-ko hamarkadara, eta galdetu nion Miguel Angel Blancori buruz. Eta esan zidan, bai, hori ere abestitik ezagutzen dut. Eta hor nire buruak egin zuen, frask, nik ez dut ezagutzen abesterik honen inguruan. Nire terminoetan, honek buskatzen ditu, konbentzio sozial pila bat. Eta galdetu nion zera besteri buruz ari zara. Eta erakutsi zidan, aurretik, barkamena eskatzen diot, nahiko adibide paradigmatikoa dela azaltzen ari naizen distantzia emozional hau eta adierazpide berriak topatu nahi hau ilustratzeko. Bale? Ideia bat egiteko. Bueno, horrela jarraitzen du, imaginatu dezakezue, entzun dezakezue zuen kabuz baita ere. Zein presio egiten dizuet. Bai, da gainera, bueno, ordenagailu bidez eta autotune eta estilo hori ez dakite, hori nola urte batzutakoa da, ez dakite traparen astapenetakoa edo konsideratu dezakegun. Hau sortu duenak, edo sortu dutenek, ezakit bat baino gehiago izan diren, ez ezagutza daukate? Nik ez duk esango ez ezagutza dagoen ikonen atzean. Ze, Euskal Gatazkaren historiarekiko referentziaz josita dago kanta. Asko estereotipoen forman, noski, ez? Topiko guztiak pasatzen ditu. Ez dira nahiko empatikoak, ez duten minik sentitzen, ez, mina desde logo ez, ez? Distantzia emozional horretatik sortutako zerbait da. Eta gainera, seguruenik aurreko belaunaldiak ezarritako konsensu horiek, edo hietako batzuk behintzat, hausteko borondate osoz. Alegia, errepresentatibitatearen mugekin jolasten ari dira, ez da? Zaten ari dira, kao, niretzako, ni nintzen elkarrezketatu hau, baino, ba, hoxe, hien ez 10 urte zarrakoa. Eta ni eskandalizatzen nindun, kanta honetan entzuten, kanta honetan entzuten zenbait gauza, niretzat ikasita neukanaren austura bat zen, izaten hau ezin da esan. Eta ala ere egiten dute, beraientzat bai esan daiteke, eta gainera nahi dute, eta badakite zer den
esan daitekeen hori zeintzuk diren simbolo bereziki esan aizkargatuak aurreko belaunaldientzat, eta hoiek kuestionatzera doaz. Eta honen atzean ez, bueno, ba ez dakit, ez? Eta gainera ez da joera politiko zehatz baten kontra, ez? Gero, ez dakit, baina ba sartzen ditu ere ezker abertzaleko figurekin ere, bueno, egiten ditu horrelako hitz jokoak eta bar, ezta? Eta orduan, bueno, niretzat nahiko paradigmatikoa da eta galdetu nion gazte honetan, zu kanta honen entzuten duzuta. Bo, ez dakit, parrandan. Zein ingurune normaletan esan ez da, ez da propio bilaketa bat egin dutela, informazio bat jakin nahi dut gatazkari buruz, iritsi naiz produktu kultural batera, ez. Horrelakoak dira beraien iturriak eta bi aldiz errepikatu zian gainera bere ezagutza iturria zela kanta hau gai horri buruz. Zuren esaten, jo. Hori baldin bada, hau baldin bada bere ezagutza iturria. Esan nahi du gainerako iturriak oso haurak direla baita ere, ezta? Orduan, bueno, isensibilizatzen goaz, seguruenik bai. Seguruenik ere 36ko gerrarekiko eta frankismoarekiko insensibilizatuago gauden modu berean. Eta hortaz, eskandalizatzen baldin bagara, ez dakit gure buruari ez ote diogun ere galdetu behar funtsian, ez ote dugun nahi beraiek ere guk bezala sentitzea, ez? Eta ondorioz, benetan norentzako memoria bat sortu nahi dugun, ez? Beraientzat edo benetan guretzako memoria bati buruz ari garen. Da uste dut hor, belaunaldi bakoitzak dauzkan beharrak, oraintxe bertan oso ezberdina direla, lekukoen belaunaldia daukana eta urrengo belaunaldiak daukana, ezta? Eta nik uste dut bestalde, beraien posizioa ulertzeko, ezagutu behar dagoela ze testu inguru diskurtsibotan hasi diren, ezta? Alegia zein tresna izan dituzte eskura gai honetara hurbiltzeko. Eta orokorrean oso gutxi izan dituzte, ezta? Gazte hauek ikasi dutena da Euskal Gatazka eztabaida gai modura, bale, gai modura, orokorrean besteen eremu bat dela. Beraien gurasoena, aurreko belaunaldiena eta beraiek ezin dutela trantsitatu, ezta? Eta hau oso agerian gelditzen da beraiek hizketan erabiltzen dituzten metaforetan adibidez, ezta? Askok erabiltzen dituzte espaziozko metaforak edo metafora geografikoak Euskal Gatazka toki bat izango balitz bezala, eta orduan esaten dute, gazteak ez dira gaian sartzen, edo pasatzen uzten dugu, edo batek esaten zuen. Daukat sentsazioa zu urruti geratzen zaian zeo zer dela, edo beste batek galdetzen dut, bueno, eta bez, ba, nik eskez dakit eta zergatik, ba, gu ez bai ginen hor, iparraldeko batek, ez geundenan. Edo beste batek esaten zuen, sumatzen duela bere inguruan banaketa bat gaiari buruz dakitenen eta ez dakitenen artean. Eta dakitenak daude gaian sartuta. Eta gara esaten zuen, ni gehiago nago beste aldean. Ez badago, gaiari buruzko ulerkera bat termino espazialetan oso ondo adierazten duena, espazio hori ez dela beraien tokia. Ez dira legitimatuta sentitzen espazio horretan sartzeko edo ura transitatzeko, ezta? Eta beraz, memoriari buruzko eztabaidan parte hartzeko ahalmenik ez dute sentitzen. Adibide guzti hauetatik ulertu daiteke, hori ez, beraientzat debekatuta dagoen espazio bat dela. Eta beraz, nondik dator legitimazio edo legitimidades falta hau, ez? Neurri handi batean beraien testu inguru diskursibo desberdinetatik, ezta? Eta beraz, hurrengo galdera litzateke, bueno, eta zeintzuk dira beraien testu inguru diskursiboak? Nola hitz egin izan dute edo hitz egin izan diegu esparru desberdinetan gaiari buruz? Bueno, etxean, nik galdetu izan diet, ez? Etxean hitz egiten da honi buruz, eta ba, pixkate ustenian esplikatzen. Edo eskolan landu duzu gaia? Zure inguruan, kuadrillan, ingurune sozialean, herrian, eta badago, zer zein input jaso dituzu, ezta? Eta etxean adibidez asko gogoratzen dute gai tabu bat bezala, edo izatekotan gurasoen partetik azalpenak jaso dituztenean jaso dituztela eufemismoz betetako azalpenak, ez? Umeentzat egokitutako azalpen oso leunduekin, gai arantzatsuei iskin egiten zietenak. Eta honen beste aldea da, heldu askok ez dakitela nola hitz egin gai honi buruz, zein terminoetan, ezta? Eta ondorioz, askok edo ez dute tematizatzen umeek beraia galdetzen duten arte, edo ateratzen denean orokorren egiten dute evaluazio moral oso orokorren terminoetan, ezta? Ba, hau gaizki egon zen bezalako mezuak, baina hau hori zer den zehazki azaldu gabe.
Eta gazteak hortaz ohartzen dira, eta azkenean informazio horren bila beste toki batzuetara jotzen dute, ze bilaketak egiten dituzte, interesa pizten baldin bazai, ezta? Baina aldegarian erreproduzitzen dute hori ere bai. Eta hori ere gertatu zait, elkarrezketatuei edo parte hartzailei beraien ezagutzari buruz galdetzea, ez? Eta beti jasotza hueltan lehenbizi ebaluazio moral bat. Baita, zer ebaluatzen ari ziren zehazki etzekitenean ere. Nik ez dakit hau esplikatzen, ez dakit zehazki, baina gaizki egon zen. Orduan, ikusten da, erreproduzitzen dutela ere pixkat gizartean nagusi den joera, ez da? Eta oraintxe bertan, egia da, ba, gai honi buruz hitz egiteko, gutxiengo etiko bat badagoela, legitimatzen zaituena interlokutore bezala, eta da, ezer baino lehenago esatea, ba, violentziaren erabilera okorra gontzela, eta nolabait, ez, ezer baino lehenago norbere posizio morala oso argi utzi behar da, eta horrek legitimatzen du bat mintzakide modura, ezta? Eta gazteko hori ere ikasi dute, eta orduan erreproduzitzen dute naiz eta benetan askotan ez dagoen gero ebaluatzen den horri buruzko ezagutzarik ere, ez? Eta horrek harremaneko kontra esankorra sortzen du askotan, ezta? Eta, bueno, honekin lotutako, ba, bueno, horren ondorio bat edo da, edo gizartean ere ikusten dutena, da ere badagola ulerkera bat, orokortuta, sozialki, euskal gatazka armatua ulertzen duena batik bat gatazka violento bat ezela, eta fokoa jartzen duena violentziaren ulerkera nahiko murritz batean, alegia, violentzia fisikoan, eta horren barruan bereziki etaren violentzian. Eta ondorioz galdetzen baldin badiet gatazkaren protagonistei buruz, burua zuzena joaten zaie hildakoetara eta zaurituetara. Zuzenez, historiaren protagonista bizitzan ez dutenez ikusten horrekiko loturarik, eratzen duten ondorioa da beraiei ez diela inolaz ere eragin. Hori ikusten da horrelako pasartetan. Bidez, Unai, nagusiko gazte honek, nik galdetzen dio denean. Sentitzen duzu euskal gatazkak zuri eragin dizula? Zabeak esaten du, eni pertsonalki zinez ez dut uste hola. Gero ara, edo hil diren pertsona horiek guztiak ez ditut ezagutu, eta preso izan direnak ere, orain gehienak askatuak izan dira, eta ez ditut preso ezagutu, ez dakit. Ezin duenez, harreman zuzen edo pertsonal bat kontatu gatazkaren ondorio fisikoenak sufritu dituzten figurekin, bere ondorioa da, bera ez doala berekin, berak ez du horren ondoriorik sufritu, eta beraz, ondorioz, ez dauka legitimidaderik horren kontakizuna edo lekukotza emateko, ez da? Eta hau da, guk ez dugu bizi izan hau da, beraien arteko makronarratiba bat. Oso orokortuta dago, eta gehienak, gainera daude oso konbentzituta hori, ez dela beraien esperientziaren parte, ez? Naiz eta gero, bizi izan dituzten, hainbat gauza horri lotuta, eta bauzkaten ezagutza mota guzti horiek, ez? Lehen esaten genituen guzti horiek. Eta, ba, oso modu gordinean esan da, ez? Nondago, saltatu dut, pixkana zuta dauzkat, ez? Baina, nik uste dut badaukagula arazo bat edo transmisioa zailtzen digun elementuetako bat badela gordin esan da hildakoen edo hildako figuraren zentralitate hori, ez? Eta da, memoriara ikitzerakoan behin eta berriz egiten dena, ez? Historia ere, historiako gatazka, gerrak eta barbeti kontatzen dira, ez? Hildakoen figuretan edo bestela heroien figuretan eta dauzen kasutan dira niretzat nahiko ikuspegi patriarkal bat ere da, ez? Ideia beti dalako heroia eta martiria eta azten direlako nolabait eta arteko kontakizun soil, ustez soil guzti horiek eta bizira upenerako aurrera eramandako estrategia guzti horiek. Ez horiek ez dira kontatzen, ez dira baloratzen, ez dira ateratzen historiako liburuetan eta hoz ahoko transmisioan ere ez dira garrantzitsuzat jotzen. Eta ez dira garrantzitsuzat jotzen bueno, ba, beti dagoelako gatazka modu egiazkoago batean, alegia gordinago batean bizi izan duen norbait, eta ondorioz, bueno, nik zer kontatuko dut, ba, nik, bueno, bai, hau bizi izan duen baino, eta oso garrantzitsua izan, ezta. Eta honen ondorioa da, ba, adibidez, Paulo bezalako parte hartzaileak, zeinak, hau da gutxienetako bat, zeinak benetan violentzia fisikoaren esperientzia bat izan duen bere familian, familia hurbilan, bale? Pauloren osaba fiskala zen, eta berak oraindik bazauzkan oroitzapen pertsonalak bere osaba bizkartzainarekin bizitzen.
Eta bere familiak bai sufritu izan zituela violentzia fisikozko zenbait eraso, ez? Eta nik galdetzen diot, elkarrezketa guaztelea zean zen, eta nik galdetzen diot, hai alguna anekdotak eta hian kontado en casa, que se te haya quedado, eta beak esaten du, no, que les ha pasado así, bueno, sí, en el caso, pues lo de mi tío y tal, que una vez uno de, bueno, andamene korrikoak, a mi abuela le quemó la puerta de casa. Bueno, y el tema del impuesto revolucionario, y así que mi abuela no pagaba, tenía un local y eso le pedían, pero no, no. Eta nik nabarmen impresionatuta galdetzen diot, y eso pasó, que le quemaron la puerta. No por eso, sino por mi tío, que metió a uno en la cárcel. Bueno, le acusó para que le metieran y por eso. Pero vamos, nunca ha habido nada directamente grave en mi familia. Eta ni pentsatzen da, joder. Zer gertatu behar da zure burua benetan gatazkaren protagonistatzat edo pertsonaia relevantetzat jotzeko. Honek ez bazaitu legitimatzen gaiari buruz hitz egiteko. Zaitu. Ez, ematen du, gero eta esperientzia gutxiago jotzen ditugula baliozkotzat garai horren berri emateko. Eta zer gertatzen da, gazte hauen gehiengo handiak, ez bada gehiengo osoak, edo bai, iaia absolutuak, ez du izan esperientziarik nolabait erabateko protagonista jotzeko moduko. Gure esperientziak beti izan dira, ba horrelakoak, ez, zeharkakoak, beste bat entzun dut, horregatik ez dira baliozkoak, ezin diagu ulertarazi, daudela horrek uzten zaituela eztabaidatik kanpo. Ulertarazi bertzaiena da, zuk esperimentatu duzun horrek, naiz eta momentu batean beldur bat izan, horrek ere balio du. Ze bestela, ez dira sentitzen implikatuta eta deskonektatzen dute eztabaidatik, bale? Eta hau da, gehien ikusi dudan, gehien errepikatu den patroia, ez da? Eta, bueno, baulotuta doa, ez, beraiengan proiektatuta ikusten duten begira da horrekin, ez, kontziente dira, helduek begiratzen dietela eta pentsatzen dutela zuek ez dakizu ezer. Eta ondorioz, beldurra dago, galdetzeko ere, ez jakintasuna agertzeko, eta esaten dute, nik etxean, askotan gauzak ikasi ditut airean harrapatuta. Bapatean izketan, eta Baionako taldeko elkarrezketa baten esaten zuten, jo, batek esaten zuen, ni, orain dela urte bete enteratu nintzen nire osaba kartzelan egon zela. Abai, eta nola kontatu zizuten? Ez, horretaz ari ziren izketan eta lako batean. Abai, eta ez, nola baite leku guztietara berandu iristearen irudipen hori daukate, eta orduan esan nahiak airean errapatu behar dituzte, ez da? Eta ez jakintasunaren kontzientzia horrek legitimitate faltaren irudipen areagotzen du, horrekin beldurra diote galdetzeari, tabua elikatzen da, eta horrela, ez, sartzen gara gurpile horretan, ez? Eta lurrek esaten zuen elkarrizketa horretan zeudenetako batek. Beldurra badago, belaunaldien artean. Eta batez ere ez jakintasuna. Beldurra, agian hau aireki eta gauza oker bat esateko. Ez dakitelako zeri buruz ari diren. Hala, ez da beldurra, nola esango dute, errepresioari, tensioari, horrelako zerbait naiz eta hori eskoletan irakasleen partetik badagoen. Baina hori beste gero sartuko naiz. Baina badago beldurra hanka sartzeko eta agertzeko ez jakin modura, ez? Ez jakintasunarekiko izu handi badago eta hori agertzen dute kontzeptu nahi jarri. Eta aldiz eskoletan ba hori gertatzen da, ezta? Irakasleek bai pertzibitzen dute sozialki nahiko polemikoa izan daitekeen gain modura eta ondorioz beldurra dute horrek gela barruan ere nolabait bake soziala edo hautsiko ote duen. Eta hor esango nuke irakasleen ezintasunak direla oztopo nagusia. Ze ikasleek badaukate, esan bezala, nahiko distantzia nolabait gaia beste posizio batetik ikusteko edo gaiari beste posizio batetik heltzeko. Eta beraz nik uste dut berez momentu batean badaudela planteatzeko eskolak behar bada izan daitezkeela gizartean ematen ari ez den elkartruke osasuntxu eta seguru baterako espazio bat. Horretarako irakasleak formatu behar dituzu gatazken bitartekaritzan, eta benetan ziurtatu behar duzu hori espazio seguru bat izango dela, ezta? Baina nik uste dut nubaitetik astekotan hortik hasiko dela, ze gazek beraien kabuz ez dute elkarrizketa hori hasiko, ez? Lagun artean orokorrean ez da ateratzen den gai bat, hori denek esaten dute. Eta bueno, ba segurenik kanpotik input bat edo behar da, baina ia da gizartean oraindik eta bereziki politikoki
asko instrumentalizatzen den gai bat dela, eta mundu guztiak diola beldurra, gauza batzuk esateari, ezta. Eta beraz ez dago testu inguru egokirik maila sozial zabalean. Baina nik uste dut hezkuntzan lortu daitekeela, baldin eta irakasleek ere pixkat ulertzen badute ikuspegi desberdintasunak ez duela zertan txarra izan. Gatazkak konstante badira gizartean, ezta? Eta bi pertsona derrigorrez gauza baten ados egoteak ez duela eman behar eztabaida destruktibo batera, eraman dezake eztabaida konstruktibo batera, eztabaida hori bideratzen baldin badakigu, ezta? Baina diogu beldurra orokorrean gatazka kontzeptuari, ez? Ez gatazka armatu bezik eta pertsona arteko gatazkak ere beldurra ematen digute ez dakigu nola afrontatu eta ordu nahiago ditugu zuzenean saiestu katalizatzaileak edo, ez? Hori eskolan asko ikusten da. Eta, bueno, ba hori ez, bukatzen joateko edo, nik uste dut desmontatu behar dugula edo lagundu behar diegula desmontatzen narratiba hau ez, guk ez dugu bizi izan, guri ez digo eragin, ingurukoa ikusten baldin badezute da kontzeptuen hitz lainoa, nik galdetegi nahiko luze bat egiten nien, erdi egituratua, abiatzen nintzen galdera batzuetatik denei egiten nizkinak, eta gero, kasuan kasu, moldatzen nindoan, beraiek elgarrezketara ekartzen zituzten ezagutzen arabera. Baina lehenbiziko galdera beti zen, zer da burura etortzen zaizun lehenbiziko gauza euskal gatazken zuten duzunean. Eta atera ziren erantzun guztien edo kontzeptu guztien hitz lainoa da, hau. Eta kontzeptu pila bat dira, esan, etortzen zaizki ideiak, badauzkatean asoziazioak, eta ala eta guztiz ere komentzituta daude beraiek ez dakitela ezer, eta ez diela inolaz ere eragin, ez? Gero errealitateak kontrakoa erakusten du, ezta? Baina interpretatu behar da, legitimitate falta horren bai itzalpean edo. Eta, bueno, orokorrean ere errepikatu den patroi bat da, gehienek nahiko luketela gehiago jakin. Alegia, jakintasunaren kontzientzia handia dago, baina badago ere jakimin bat, badago jakimin handia norbere familiaren inguruan, edo familien, ez, ingurune sozialaren inguruan. Eta, bueno, ba nik uste dut pixkat laburtzearen edo ez genukela beldurrik izan behar gai arantzatsu hauek tematizatzeko, ez da? Nik uste dut tabua gainditzeko modua badala konfrontatzea gai hauekin, baita beraien alderdi deserosoenekin ere. Ze bestela, haunditzen doa esan ezinaren eremu hori nola baitez. Eta eremu hori zenbat eta haundiagoa izan orduan eta urrunago sentituko dira eta horrek deskonexiora eramaten ditu, ezta. Eta ikusi dudan gauzetako bat ere da, narratiba oso simplistek, hau oso txarra horrelakoek, ere desinteres batera egiten dutela. Ez dutelako beraien jakimina asetzen. Konturatzen dira, nabardura gehiago behar dituztela, eta gainera, zuri beltzeko narratiba batzuk, edo bereziki, esango dut narratiba bat. Eta existitzen da narratiba bat, gizartean, enmarkatzen duena, gertatutako biolentziak, eta bereziki etarena emartzen duena horrelako biolentzia irrazional baten narratiban, ez da? Ero batzuk izan ziren, eta hori erreproduzitu dute gazte batzuek bereziki ingurune despolitizatuenetatik zetozenek joera izan dute narratiba hori erreproduzitzeko. Eta erreproduzitu dute termino batzuetan, ni momentu batzuetan izutu nahuena. Batek, esaten zidan, nik galdetzen nien, bueno, zer dakizu etari buruz, eta esaten zidan ez dakit asko, baina behin kontatu zidaten, etxe joaten zirela, horrela nahi zuten ahiltzen, eta kontatu zidan, benetan pelikula batetik ateratakoa ematen zuen gauza bat, ez da? Eta konturatu nintzen, deskonexio hori oraindik eta handiagoa zela, ez da? Eta bereziki hori despolitizatuenen partetik, eta aldiz, diskurso aniztasun batekin kontaktuan egon zirenak
Baita diskurso oso kontrajarriekin ere, ba, gauza batzuk entzun dituztelako familiaren alde batetik, edo eskolan, edo gizartean, eta etxean beste batzuk. Horiek orokorren errazonamendu askoz konplexuagoak egiteko gai zirela. Eta orduan, nik uste dut hau ere badela klabea, ezta? Konplexutasun hori, baina guzti horiek, gris eskalak, benetan horiek tematizatzea eta ikusaraztea da tresnak ematea. Eta kontrakoa da tresnak ebastea. Irudi simplistegi bat, edo irudi simplistegi bat emateak oraindik eta gehiago urruntzen ditu. Eta desinteresara egiten du batez ere, besteak beste gertakari historikoak ezin direlako irrazionaltasunetik esplikatu, ezta? Ez da erabilgarria zaigun narratiba bat, eta batez ere ez da ikasteko balio digun narratiba bat. Ze irrazionaltasuna, bueno, ezin da beste modu batera esplikatu, eta ondorioz nolabait galtzen ditugu bestelako heldulekuak. Beraz, ba, bueno, ba onaino nire ondorio nagusiak, gehiagore badu, tesia EHUko repositorioan nire daukatzu, demora asko baldin badaukatzu. Eta, bueno, ez dakite nola gabiltzan demora, ondo, Hiru ordu laurden. Bueno, ba zuen ekarpenetarako, galderetarako, nahi zuenetarako. Bai, nik lehenko galdera, nola aukeratu zenituen gazte horiek, zile, erreza zelia egiten dutzen, topatzea. Bai. Galdera gai hori, oza, lehenengo esan dezulako, igual gai dauzkazu, bota lasai. Eta bestea, ba, galdera oinarrian hausnarketa, entzuten, etengabe etortzen zaidan burura ikarri duen dako batatza, eta ez bidez, bueno, ahi kasuz pelikula gehiago daukate, zaitzerako, eta uste horrek asko laguntzen dela, baina egitela gutxiko Terry Girls. Bai. Ezaguna egiten zaizuen, ba, protagonistak badira, ba, bost bat neska, eta mutil bat, horiek 90ean 15 urte zituen. Orduan, oso serie murtsua da. Neri, bueno, berriño edo gutxiago gustatu, baina pentsatzen duen, hemen izanekoa da. Ez que dutatuko duten, eta audientzia nazionalera bidari posituzten, oza, bidoia pentsatzea gatik ere. Bai. Alde horretatik ere eske hemen gai bat jorratzea oraindik arriskutsua da. Bai, noski. Loturari kote duen, eta utxune izel horrek, ne? Imetan da utxune, osea, oso gertu daude, osea, ez dira pasatu berrogeita marrut, ez da berrogeita urteko diktadura, osea, nire, ba, gurasoen belaunde dudikoek, ez da, eski ez ziguten ez da kontatu, ez horrek, bestelako utxune bat egon zen. Ziren enteratu, ez da, ziren enteratu. Bai. Bai, bueno, beste alde batetik egia da ere, 36ko gerrako gertakari asko ere ez ziren kontatu, ez testu inguruak ez zuelako laguntzen, inork ez zuen baloratzen, ez egon inor biktimatzat joko zintunik, ez egon aitortzarik, ez, kontrakoa, ez da, kontatzen bat zenuen, errepresio gehiago zenukan, eta gainera 40 urte, orduan askotan esplikatzen dira orduko isiltasunak, ez, trauma bezala, eta ez, jendeak minetik ez zen kontatzen manik, uste, mina pasatzen duna kontatu nahi du lehentzuteko pres baldin badago norbait. Gertatzen dena da, hori Alberto Barandiaranek bauka liburua, ez, gurea falangista zen, eta bertan pertsonaia batek esaten du, zertarako kontatu, eta nik uste hori dela, zertarako kontatu, ez badago inor entzuteko pres, gizartea ez badago egituratuta esperientzia horiek balioztatzeko, ez dago kontatuko, ze etorriko zaiguna da kontrakoa da, errepresio sozial edo zentsura sozial moduko bat, ez da. Eta ia da, diozuna, ez da, memoriaz hitz egiten dugunean, ia beti aintzat hartzen dugu bukatutako etapa bat iburuztaria garela, erabateko austura bat egon dela, eta beraz, itxitako liburu bat bezala, ez da. Kasu honetan, alderdi batzuk badaude erabat itxita, beste batzuk, ez, egia da, horrein dikan, jendea uzipetzen ari direla, gauza batzuk zagutzera eman eta gero, eta ondorioz,
ba jende batek ere isilduko ditu, noski gauza batzuk. Claro, baina badaukagu kontraesan hori, gazteekin zer egiten dugun, ze haientzat bai da, nola bait, ez? Haien ezagutzaren mailan badago distantzia eta ustura hori, eta hor badaukagu kontraesan bat eta badaukagu zailtasun bat, ezta? Ikerketan ere bai, ikerketa historiografikoa egitea orantxe bertan oso zaila da, artxiboak adibidez, eskura gaitzak direlako, zentzu askotan, ezta? Erakunde askorenak eta ez daude eskuratzeko moduan, ezagutza hori sortzeko, nola baita edo ikerketa hori egiteko, eta hor, badaukagu arazo bat. Ipar Irlanda aipatu duzula, esan nik ere ikusitako kaserian, nire ere gustatu zitzaidan ere, nola kontatzen dituen gatazkaren egunerokotasun, ez? Eguneroko gauza ustez banal hoiek, ze hoiek dira ere, ez? Horrela esperimentatzen dira ere, horrela bizi izan ginen, gatazka batek irauten zuen bitartean. Eta hori fikzio bihurtzea ere bada horri nola baiteko garrantzi bat ematea. Eta niri hori gustatzen zait. Gustatzen zait historia horrela kontatzea, hor daude gris eskala guzti horiek, ez da. Nik tesiko sarreran ere kontatzen dut, ez da. Honekin hasi nintzanean, bat batean, nire inguruko jende pila bat hasi zitzaidala bere esperientzia kontatzen. eta horietako bat izan zela nire txikitako solagun min bat, kuadrillakoa, ezagutzen dudana hiru urte dauzkagunek. Eta, behin, afaloste baten, gainera goratzen naiz, Zarauzko Arrano tabernan izan zela, kontatu zidan, bera txikia zenean, bere familia, bazaukala enpresa txiki bat, bere amak eta bere nahi arrebek, eta jaso zutela etaren gutuna diru ordaintzeko. Eta nola, bere aurtzaroko oroitzapen bizienetako bat den, gogoratzea bere ama etaren nahi arrebak egon gelan bilduta, erabakitzen norkera emango zuen dirua iparraldera. Eta nola bere amak beste lan bat egiten du, zuen enpresa hortan egiten, bere amak esan zuen maneronek eramango dut. Eta nola bere oroitzapen bizienetako badan, txikitakoa pentsatzea ba igual ez eta berriz ikusiko. Eta nik ezagutzen nuen hiru urte genauzkanetik esan nion, nola ez da zua bine kontatu eta esan zian, baskez non uste garrantzitsua zen. Ezta? Eta orduan, gauza horiek, beldur txiki horiek, ez? Kako txartean zer egiten dugu horiekin. Horre daude esperientzi pila bat, eta non kanalizatzen ditugu, nor baliozko baloratuko ditu. Lagun honek ez du bere gura inoiz joko, ez biktimatzat, ez du joko elkarte batera, ez du hortikan, ez hori gelditu da, bere esperientziaren parte da, eta bakarrikan konpartitu du momentu baten jakin duelako niri interesatzen zaidala, ez da? Nire frikada partikular moduko bat izango balitz ez dala. Eta horrelako pila bat, ez da? Pentsatzen dute dauzkagula. Inkluso gertakari batzuk, momentu batzutan humorez partekatzen ditugunak, ez da? Baina ez daukagu, daukagu arazo bat gatazkaren errepresentatibitatearekin eta ez dakigu nola kontatu, ez dakigu ze terminotan kontatu. Eta Ipar Irlanda egia esan izan zen hau dena mugitu zuen tokia, ze 2016an, tesi hasi baino urte bete lehenago, berrian nengoen kazetari bezala eta egokitu zitzaidan Ipar Irlandako hauteskunde batzuk urritzea. Eta justu 2016an betetzen ziren 18 urte Ostira Santuko akordiotik. Eta horrein nuen reportaje bat, ideia horrekin, esaten, metafora oso bistakoa zen, ez? Ostira Santuko akordioak 18 urte bete ditu, beraz, bakea, adinez nagusi da. Eta berekin jaiotakoek, zer dakite, edo nola bizi dute guztia. Eta horren elkarrezketatu nituen, urte hartan jaiotako bi pertsona. Eta horri gueltaka, hasi nintzen, jo, gurean noiz izango dugu lehen biziko heldu belaunaldia ez duena garai hori ezagutu, eta pentsatu nuen, bueno, segun eta zein gertakari hartzen dugun, segun hon jartzen dugun muga, behar bada uste baino lehenago izango dugu, ez? Eta ja, hemen dago, bertan dago. Eta parte hartzaileak nola aukeratu nituen, egin nuen planifikazio bat, bueno, nik oso argi neukan Euskal Herriko lurralde guztietan egin nahi nituela elkarrizketak. Eta banatu nituen, bueno, lehenbizi 40 parte hartzaileko diseinu bat egin nuen, gero azkenean beste bi sartu nituen, bereziki beraien esperientziengatik esanguratsuak iruditzen zitzaizkialako, baina 40 horiek planifikatu nituen Euskal Herriko populazioarekiko proportzioan, alegia, ehuneko handiena Bizkaian, bertan bizi delako jende gehiena, orduan 14 elkarrizketa Bizkaian tokatu ziren, 10 uste dut Gipuzkoan, Araban 4 edo 5, bueno, horrela, Nafarroan 8. Eta
egin dituen eskoletan eta fakultateetan eta baita ere aisialdi zentroetan. Eta orduan eskoletakoak lotzeko adingabeak zirenez, normalean eskoletako ba, koordinatzaile edo irakasle laguntza izaten nuen. Eta bertan eskoletan bertan egiten genituen, gurasoek horri, bueno, baimen horria sinatuta eta dena legez zainduta. Eta adinez nagusi zirenak fakultateetan edo lanbideziketako zentroetan zeudenak, ba, horiek beraiek sinatzen zuten. Baina baita ere normalean zentroan bertan egiten genituen. Eta hori, ba, bueno, ba, saiatu nintzen pixkat estadistikoki edo helburua etzan representatibitate estadistikoa bilatzea, ez delako ikerketa kuantitatibo bat inkestak eta egiten direla, baina bai nolabait nahi nuen aniztasun bat. Eta bueno, ba, horregaindegiakoek ere lagundu zidaten, ba, adibidez zidaten, ez? Bueno, Nafarroan garrantzitsua da Nafarroa iparraldekoak eta hegoaldekoak izatea, bueno, horrelako aholku batzu eman zizkiaten baita. Eta hizkuntza beraiek aukeratzen zuten. Alnuena ere barruak, iparraldean nik frantsesez ez ezakit nahiko ondo, orduan iparraldeko egua izan ziren denak Baionako Bernate Etxeparen eta denak euskeraz. Besteak zentro publikoetan. Eta eskerrik asko zentro interesgarri eta